Gabon, pelota zale. Gabon pelota zale, Gabon, Zaldibartik, Olazar, txapelketa ari da bere azken partiduetara iristen, abenduan aurrera goaz eta arekin batera hemengo partidak. Gaur, lau kuadrota erdiko, bi final erdi eskainiko dizkizuegu, aurretik ezagunak diren pilotariak dira, pilotari gaztea baina ezagunak, eta oso itxura honeko partidak dira. Ruiz de Larramendi eta Ormaetxe izango dira lehendabizikoan eta Olaetxea Oskozen aurka bigarrengoan. Enrique. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hemen aurrera eginala, gero eta partidu gaiztoagoak, hauek dagoeneko hemen jokatutakoak eta badakigunak eman dezaketela oso maila ona. Bai, da oso partidu onak itue, da nipen entonces gero behitzeko ingredientiek badauzela. Lehenengo partiduen Ruiz de Larramendik bastante errezioa zitzen egilureni, bai pelota ninja. Da gero nipen entonces Ruiz de Larramendik Ormaetxen artien partidu gogorrengo dala. Pilotaka desente espero dituzu, nahiz eta lauta erdian askotan ez den hori gertatzen, askotan zakearekin asmatzen duenak tantoak hileran egiten ditu. Bueno, baina, klaro, sakin nabe haitik, eure guri zeten dabe pelota bizitxo dugu ipintzi, bai ez dutze duzu ipintzen da lan gehien bihar zeten dabe. Bigarren partidak ere itxura politia duka, Olatxeak eta Oskozek. Bigarren partidu oso itxura duna. Nipe entot, izek kasik apur bat Olatxeak injer gehitxua edo bizitxua joten daben esperantzei, bai, klaro, jo bakarrik ez da bihar gero errematego egin bida eta errematego beto Oskozek. Da horrengo da, injerra eta habilidadien artien arzelana zertzen dabe. Beno, ikusiko dugu beraz zer eskaintzen diguten partida hauek. Itxura politikoak dira, nahiko genuke. Partida borobil-borobilak ateratzea ere, ez da beti erraza izaten, baina itxura badu. Gogoratu, hemen Zaldibarren binaka ere izaten dela txapelketa, eta izango dugu datorren astean binakako txapelketako final aurrekoak ikusteko ere, eta Enrique aurtengoan emakumeak edo, neskak edo ere protagonista izango ditugu Olazarren. Emakumeak igez bepine egin duzen egun baten, bai aurten Olazar lehenengo emakumeen txapelketi antolatu dugu lau manumanistaz. Datorren astiin hasiko die lehenengo semifinala, jokatuko da Leuterdi barruen, da gero bigarrena parejetako semifinala izango da, mutilien. Da urrungo, ogote irun behi gula, lehenengo partidua emakumeena Leuterdi barruen, da bigarren partidua mutilien binakako semifinala. Beraz, aukeratu behar izan dituzu emakumeak ere, ez da? Bueno, emakumeak provintzia bakotxetik bat ekarri ditu, Gipuzkoetik bat, Alabatik ez da bat, da Bizkaiti bi, Naparra ekarri guruen duen behi Zibala eta Bizkaiti arbit Gipuzkoet eta Alabeza zartu. Txapak egin du, egin beharreko bidea aidean, eta dagoeneko erabaki du estraineko sakea, lehendabiziko sakea, partidari azera emango diona, Ormaetxek egingo duela. Ormaetxe, Oier, lezamarra da, 19 urte ditu, eta gaur baino lehen Zubizarreta Ataundarrari irabazizion, eta Ruiz de Larramendi berriz, Ander da izenez, Lazkaotarra,
Eta honek Egiguren utzi zuen txapelketaz kanpo Enrique Agirrebeitiak aipatu digun bezala. Eta Egiguren ere gora datorren pilotaria da eta partida gogorra eskaini zuten, naiz eta azkenean aldetxoarekin lortu zuen garaipena Ruiz de Larramendik. Josu Olaetxea Iruñakoa da. Eta Oskoz, Javi Oskoz, Lantzekoa da. Oso partida estua jokatu zuen Gutierrezen aurka, baina garaipena lortu zuen eta horregatik hemen da gaurko bigarren partida. Naztera doa lenda biziko partida, Ormaetxeren sakea ederra, luze-luzea eta pilota hau pixkat ibili da, Enrique. Egia da, postura baduela ibiltzeko, baina hala ere eramateko modukoa zen. Bai, eramateko moduko zen, baina, klar, onino pelotak zego apur bat azoten di, eta zegu nahi zen da hori, lehenengotan pelota beti biltzen digitxua. Da ero jarri bezta inondo, peloti ganera etorrizeko. Ez dakit ezkerrez eramateko ezen, hobea, zer iruditu zaizu? Ez dakit. Bueno, ea bigarrengoan zer gertatzen den, atera du, bigarrengoa ere antzekoa, oraingoan bai ezkerrez eraman ahal izan du Ruiz de Larramendik. Txapa gainean eta egia da, pilota ibili egiten da, berria da, oraindik dozen ardi bat pilotak adaio dituzte, eta zebo pixkat izan dezake, baina ikusi da hor ere pilotak nola tira egin duen pixkat. Tira egin pilotia, ez da berrize, bai, bastante berrize. Da, Ormaetxe ondo emoten, ezkerraz da. Bai. Askotan esaten da oso garrantzitsua dela nola sartzen den pilotaria partidara, batipat final aurrekoetan eta aurkaria gogorra denean. Orain, aide hartuko du Ruiz de Larramendik, baina luzeegi. Justo zamarro luzeegi, Bai. Bai. Larraren izan esku galtzau. Nik, dutzen zait baietz, ikusten duen orain? Bai, Enrique. Bai, Aldetxoarekin. Bueno, Iru, guk gure estadistakan hori sakez egindako tantutzat jo behar dugu. Horrelakoetan beti sortzen zaigu zalantzatxoa, baina pilotakada bakarra, baleko bakarra izan duen tanto izan denez, hau baizakea. Hori baizaki dena tanto iniko hori. Bai. Ez enrestetan utzik eta ez ebez, enresta du ezetxeko moduko kasi. Ikusi nola jaitsi dan pilota, azken unean behera, eta horretzegoen tarterik. Ez, horre zertzeko aurrera egin behar. Ize kuadro bat junbirezen dugu horrela. Bostin gure junbirezen dugu, zer horme behin horman urratu dani pelotia, ez da urtenak eta behar jun arte. Oier Ormaetxe, lau eta huts. Ia bazten honein Zabalera propio ateratakoa, eta ez da iritsi. Eta hori, zake ikaragarria izan da. Bai, ondo zakaute, eta arrez gaute Zabalera, eta etorrin ja Ruiz de Larramendi, baina berantutxo, ez da aldu zazoiz. Ez dutuzte orain honetan Ruiz de Larramendiren okerra izan denik, zake oso ona iruditu zait, indarra eta norabide egokia zuena. Oingu eta lehengu bizek bai, oso onak. Azken biak oso onak. Bata Zulora eta besti Zabalera oso ondo zakata. Ea oraingoan, berriz ere aurrera doa Ruiz de Larramendi, oraingoan ondo erantzun dio, agintzeko moduan da Lazkaokoa, pelota barruan luze, bolea hartuko du, ondo, oso ondo, Ormaetxe, tantoa lasaitu nahi du, Zabalera, tanto, botatakoa, Enrique, duda gelditu zait. Botateko intentzen egur bai, botateko bino urten be, nipen entote zuerte apur bataz. Ea, errepikapenak zer erakusten digun. Ea, zuek ze iritzi daukazuen, egira hor, iluzatu egin du. Ez dakit ba. Bere galdetu dit. Bai, esango digu, agian, bai, bueno, horrelakoak egiten ditut. Baina bai, nik uste agian bota egingo duela, orain. Primeran atera zaiola ere egia da. Zake azpi-azpitik, hori de zakea da.
Hori ere sakea da. Lehen esan dugu Ormaetxeren laugarren sakea ia eraman ezina izan dela, baina hau ere alaxi izan da ba. Bai, hau sake oso sake ona. Saka ondo ikin da honek, eskumiaz, Postura daukata. Bai. Postura oso egokia dauka. Bi eta bost. Hori ere sakea, ederki eraman du Ormaetxek. Ormabikoa eta iritsiarren zerbait egiten saiatu da. Ez dakite, ez dut uste eramatearekin konforme zenik. Ikus dezagun berriz ere bere postura hori. Bai, behartuta jodu, behartuta. Behartuta jo da. Ez que saki erreztu behartuten jau, Oso sake gaiztoa. Oso gaiztoa. Ondo sakautako da. 3 eta 5. Bizi-biziari dira pilotan. Ruiz de Larramendi gorriz eta Ormaetxe urdinez. Esan du. Hori errezko izen da, hori beren fallo izen da, ez dugu azartak ondo peloti. Kolpe hundi pestutza bota, bultza egiten jundan, da gero eskutik alde izan peloti. Bai, eta horregaitik bere luze hori berak ere pentsatu du ura ere eramatekoa zela. Nere ustetan jakina. 4 eta 5. Gogoratu final erdietan gaudela Olazar txapelketako 34. edizio honetan. Hori luzea berriz. Igerri egin dio, eraman eta tanto. Oso ondo. Ez dakiz zergaitik iruditzen zait Ruiz de Larramendik pentsatu duela jartzea nahikoa zela. Bai, barrun jarri pelotitan ikusala zezake oso ondo izena, Bai, eta gero aurrera joan da, eta begira, lehen da biziko kuadroan egin du errematea, baina Ernese bilen, lezamarrata. Pentsa dugu buen hain nahiko izango bala, baina ez. Besti, zuzen junta zabalera, zulu nitsi balau, baina besti, zabalera urten da baina egitan da... Hankarinak, emeritzi urte, Bueno, emeritzi urte, hankarinak egitea. Euki izeki da rarua. Beharriz ere agintzeko moduan izan da Ormaetxe. Horai gorputzera sartu zaio pilota. Utz. Hori ere beste izenik gabekoa da. Bai, utz. Etorri intxako ganena, gorputzera apur bat ganera, eta utz izin da hori. Bai, eta hor izardi tantaren bat edo... Itxo gintan gatxo bat igul, gaurriñan beste iria ez da tanga batzuk sartzen dit, eta igule itxo gintan bat ongo. Leku txarrean, 4 eta erdiko partidatan askotan ibili behar izatu inguru honetan, baina bestela pilota leku esan behar da. Primeran dagoela pilota jokatzeko, oso temperatura ona, jende aldetik ere egiten duen eguraldia eginda ikusle desiente etorri da, oso itxura polita. Barruan, laburregi Ormabikoa, tanto. Ormabikoa aukera txikiena ikusi duenean jokaldia egin dio Ruiz de Larramendik. Ormaetxek apur bat konfiatu moruen ero jotza, da gero apur bat entreteni dute barrapo dut Ormabitxek tanto. Bestik egoerik txikitzen harrapo da nien Ormabitxek, ez da begiroteko bat abitxek. Ez daude elkarri barkatzeko ez daude. Gero, Enrique, behin baino gehiagotan aritu gara biok gauza horri buruz. 4 tardian ere pilota 3 tardira laura aldea jartzea ohitura ona da. Labur txamar jokatu du Lezamakoak, tanto horretan, nire ustez. Hau ezaki, Bai? Erreztau ezeiteko, ez da izen, baina ondo sartu dierezku erreztetako. Eta azken tantu honi esker, Ruiz de Larramendik 3 baditu sakez eginda, eta Ormaetxek beste 3.
Markagailuan 6-7. Ez, oraingoan txosta, erditxosta egin du. Oraingoan txosta itzat, eta gero eskerraz junta juten, da peloti eskumera juntzako, eta hor erdibidien hartu dugu, postura txarri. Dena den, zakea egiterakoan nik uste dut pilota berak uste baino beherago, berak nahi baino beherago jo duela Ruiz de Larramendik. Piskat bote santua egin ez balio bezala edo, eta ez da bere ohiko zakea izan, piskat postura aldatuta bezala, baina azkenean erditxosta egin du eta eramaterik ez du izan. Ormaetxeek beraz lehen da biziko berdinketa izan da ura, eta hau ere eraman ezinik ez omen dago, baina hau eraman ezinetik oso gertukoa izan da. Bai, zake ona hori da. 8-7 lehen da biziko aldiz gaurko honetan. Aurretik dugu Lazkaotarra, bera du, hau eraman esamako Gormaikoa berriz ere igerri egin dio, eta indarra eman dio pilotari, indar haundia. Harin ametzera dugu Ruiz de Larramendik, batzuk itzaz, bestatzak harrapago itzaz. Bai, lehen zabaletik zabalera jo duen ura, orain berriz gorputzera ez, baina oso gertura bota dio pilota, baina hori bai, Gormaetxek abiadura ikaragarria eman dio pilotaka da horri. Ondorioz, 8. Zakea luze, bote egiten utzi dio pilotari Bizkaitarrak, eta oraingoan ere oin getxoa emon da, lehen itxiotzan moen horren ez dut zaitxion. Bai, eta lehenengo tanto haietan nik behintzat pentsatu dut pilotak zeboa zuelako ibili dela getxo, baina orain zebo ura joan da. Eta eman eskero bai. Eman eskero juten da. Aurreko tantoan eman egin diola zan dugu, baina bai honetan ere. Beraz, 9-8. Partida bizi-bizia ikusten ari gara. Final aurreko bizi-bizia ikusten ari gara. Amar eta 8. Eta hau ere nik uste eskerrez eramateko zela. Horrek konfiantzak eta eskumiaz hartu da, baina eskerraz eduteko da. Bai. Postura bien. Amar eta 8. Gogoratu, gaur irabazten duenak tokitxo bat izango du hemen urteko azken egunean, finalean. Eta iruditzen zait, pilota abiaduran ibiltzen denean, kasik Bizkaitarra gehiago dela. Ba, emon, bueno, zera eskumia zemototza Ruiz de Larramendik, pero ingerrien Ormaetxe goto gabe. Pilota, biek ibiltzen dute pilota bizi, baina Ormaetxek bereziki bizi. Nik uste gainera, berak bere pentsatzen zuela gaur aurkaria, Ruiz de Larramendi pixkat favorito izango zela, eta horrelakoetan etorri da azeratik aurrera egitera. Bueno, horrek bizok esperantza txuaz, Hemen partidu galdutzat inorrezta etorri. Nalegin egitera. Hori inbida. Egira, hor dituzue, pilota zale porrokatuak ere, eta pilotari oia. Ibai Zabala. Hemen digurran bizida, eta bueno. Berrizen bizida edo, hemen bizida? Lehen berrizkoa esaten genuen guk, ez da? Bai, ero matinan bizizan zazoa zen, zen pixu matinan degota, bai, total matinan bizitxe be, 4 kilometro. Ez da ino bizida noin.
Baina parekiaz biziko da, eta ez da, ero uste da biziko dela. Berriz pilotari honak emandako herria da, Bai, saso baten gazte mordu da. Oin inoz. Zu ere berrizkoa zara berez, da? Ba, nire bereztara. Bueno, jo Zaldibarren lotu zuten eta hemen segitzen du Enrikek azkeneko urte askota, baina beti ere berriztarra dela esaten du gehienetan. Zakea da. Ondo. Ruiz de Larramendi, trebe aritu da hor, gainean da. Barruan luze oso ondo, oso ondo, eta hortantoa bukatzeko aukera apartekoa, baina epaileek adierazi dutenez txapa jo du, bai. Egira, hor harin ibili da berriz ere. Bai, hor etxe. Da bota atzin zabalera, ondo diriki dute pelotia, justo harrapot ondo diriki du. 12:08 lehen izan du, 5 tanturen aldea, orain 5 jarraian egin ditu, 8-tik 12. Eta berriz ere, 4 tanturen aldea du. Oier Ormaetxe. Horrengoan esker Orma gehitxo ikutu da, horrek erraztu du erantzuna. Epa, bote kaskarra. Barruan luze, hor zalantza izan du. Eta horre... Engaina, bengo izan dugu zabalerako posturik zulora bota, baina gauza bi egiten ero pentsetan egon ezkero, hola guzarri parazten dira. Bai. Bai, gero elkarren gandik ere oso gertu egon dira momentu batean, eta orain pentsatzeko bazen bezala pilota aldatuko du. Bueno, asmo hori ote duen ematen du. Ibili gabekoren bat atera nahiko du. Zenbat jartzen dizkio zuen lau? Lau. Uste dut bi ikusi ditugula orain arte, bakarra edo bi? Bakarra zeilu dira dano. Edo bizot. Eta markagailuan atzetik dela 9 eta 12, pilota aldatzea. Ohitura ona ematen du, edo erabaki ona. Eta ez dakit, Enrique, baina lehen da beziko ura hasieran baino agian gutxixago ibiliko dugu. Moteltxo ibiliko da, besti barrez jau da. Beste pilota oso polita izan da, emandakoan ibiltzen dana, eta honek bote aldetik behintzat, hau bote erdiko pilota da, eta bote erditik gora behintzat ez duela egingo ematen du. Ikus dezagun, gogoratu 9 eta 12. Ruiz de Larramendi, Ormaetxek erantzun, eta ondo botata, da ondo urten be, ez bota ikusin da, dejari egin jaku izin da. Bai, posturan antzematen da, gainera efektu pixkat eman nahi izan dio. Fizkataz da oso ondo injagu dejari. Beraz, 10 eta 12, eta esaten genuen bezala, Enrique ematen du behintzat pilota du bajuxiagoa dela. Bai. 10 eta 12. Zakez mine egiteko pilota hain egokia ez da hau, baina barruan izan alda. Justu izan da, Justu izan da. Justu, eta saka... Ea. Begira. Barruan izan da. Hirutik atzera esan nahi dut, hiruko arrastotik atzera, baina justukoa. Ea berriz, hor, bai, barruan izan da. Barruan. Berdinketaren bila, zakea Gipuzkoarrak, eta lortu du. Amarina, bainguen bilurrak modu, hunda Ormaetxe. Gero pilota oso behera etortzen denean, hori min hartzeko ere hona izaten da.
Ez da, lar konbentzi dute erungo enan izte, bilurtzen hasi da, ala zepazuan sake asko sartu. Oraintxe ez bildurtu behar, Enrique. Hoxe. Amabina partidua bizi-bizi dago, eta orain da garaia jokorik oberena ateratzeko. Eta du Lazkaotarrak. Ezamarrak erantzun aire hartuko du. Barruan. Eta tanto. Ondo ditzen da, zera, ondo itxi dugu. Bai. Ibili. Ruiz de Larramendi, bai, Ormaitxek zabalera juten da zuzenin, da zabalera zalan errematetan da beti, harrapute tanto itxitza. Bai. Bueno, ingun zabalera ez dugu jo, bai, frontoin erdire jo du, bai, intentzinua. Garbi ikusten dena da, hankak oso onak dituela mutil honek, eta ideak garbi. Behin han aurren harrapatzen badu, kontraerazoan, tanto abukatu behar da. Alde edo kontra, baina tanto abukatu behar da. 13-12, Airez Gipuzkoarrak eramaterik ez. Ez da jokaldi bat ikaragarri gustatzen zaidana. Ez que horretako ondo inbida, da oingun ez dugu bere lekun jarrit ez da, ganera juntzako peloti eta hormatik urten da hain bizkor ganera datorren nien, ez da igulatzi beste bat dugu nien, da txarto apur bat ondo koloko duzek, alde peloti eke besti itzi, bai hor nobera jobi dugu, ondo edo txarto nobera jobi dugu. Bost baditu sakez. Ormaetxek. Hori ies egindakoa. Ormaetxe, edarki zabaldutakoa. Ruiz de Larramendi, Ormabikoa, ez da iritsiko. Ondo jokatutakoa. Ondo jogatiko tantu, Ruiz de Larramendi oso ondo jogatiko tantu. Natzenin Ormabizek bolea ondo. Bai, hori... Efektuaz? Efektua, bai, eta hori azkar ateratzen da. Publikora, bigarren boti iten publikora. Partida estua ikusten ari gara, gogoratu post eta huts, hasi da Ormaetxe aurretik, gero lau jarraian egin ditu Ruiz de Larramendik, ibili dira, berdindu, ez berdindu, eta azkenean zazpina izan dira, baita zortzeina ere, 12 eta 8 aurreratu da Ormaetxe, eta gero berriz ere berdinketa 12, eta handik aurrera jugatu diren 3 tantoak, 2 urdin, 1 gorri, eta pilotazaleak gaur ere egiten duen eguraldiarekin. Bai, egiten duen eguraldiarekin etortzi nahiku da. Bideak eta nola dauden ikusi eta gaur nire buruari galdetu diot, etorrela, Enrique, gaur etorriko te da Bergaratik, Reyes, Ezkoitia. Etorriko te da eta zartuta lehen da biziko pertsona ikusi duena. Bai. Batzuk daukaten afizioa neurriri gabekoa da. Zortzirekin gurun edo deitxe, izta. Bai. Aber zelan dauzan bidiek eta frontoi ondo zotzat. Hemen digorra zopazuko da. Baina ondo pilotalekoa. Bai, ondo da. Baiko ondo dago, bai. Ez litzateke garria. Ezetasun pixkate edo azaltzea ere, baina momentuz ez dago eta balio duena hori da, momentuz dagoena. Berdinketaren bila izango da urrengo Ruiz de Larramendiren sakea, 13 eta 14 baita Zaldibarko Elizateko udaleko pilotalekuko markagailuak erakusten diguna. Ondo erantzun dio sakeari bizkaitarrak. Luze, honekin zailagoa da pasa egitea. Barruan hori ere gurutzatu gabeko eskergantxoa. Luze, Gipuzkoarra tanto gogorra potiboleo jo du. Gainean, hori ere gainean, eta horra ez da iritsiko.
Ze pilota eraman duen. Bai, ormaitze pelota zaila egun dago, ja. Besti gani ondan eta gero besti domino. Enrique pilota honek lan gehiago eskatzen du, Bai, onda lan gehien bida. Bai. Begira, azken pilotaka da hori, 14. Ormaitze hiru aukera ero hiru pelota eukitu honak, zabalera askoteko eta aire eta ez dugu kruzau pelota egiten. Ezkerra idea frontoin erdezen iztia beste abantaile muti da. Bai, gertatzen dena da partida hain estu dagoenean ertzak bilatzea eta zailagoa dela. Zailagoa da. Amalauna. Sakea. Hori ez dagoera materik. Lehen beste bat oso antzeko egin du. Eta begira, hor errepikapenean ere non saiatu behar duzu hori eramaten. Bost kuadru aurreratu diban apur bat libre jotu. 15 eta 14. Sakez Ruiz de Larramendik 8 baditu. Eta 9. Urrutiez lehen behera eta orain gora. Orain guain eutxinei izan dio pilota bera joan ezekion, baina goiko txapatik gora dagoen koltsoira ailegatu da pilota. Amasei eta 14. Zenbat balio duen sakea ondo egiteak. Hau ez dela tantoa martxan jartzeko. Ondo horrengoan Lezanbarra. Azkaokoak luze. Horrengoan ere imanez pilotari. Ez dio mina hundirik egin ala ere. Hor. Edarra bolea. Horrez du asmatu barruan nahi zuen, eta ala ere tanto egin du. Uste dut jo duen pilota kada txarrenean, tanto egin duela. Bai. Aurretik jo ditu ederrak, Bai, Ormaitze behirun ondo, beti domino tortu izan da, ezin, oingun Ruiz de Larramendik oso tantona jogatu. Hiru aldiz behintzat jarraian boleaz indarra hundia eta norabidea emanez pilotari. Eta partida gogortzen ari da. Dagoeneko 31 tanto jokatu dira eta naiz eta zakez desente izan diren, beti pilota oso bizi. Eta abantaila polita lortu du Ruiz de Larramendik. 5 tanturen faltan 3 tanturen aldea aldetxoa da. Bai, joinkasi hobeto Ruiz de Larramendik ikusten da. Lehen Ormaitzek gehiago emote zitza, bai baina Ruiz de Larramendik bera hobeto ikusten da. Bai, ia jo dituen pilotakaderik bizienak azkeneko bolada honetan jo ditu. Bai. Ez beroi bizitu da, nala besti moteldu apur bat. Hoiek biak, Enrique, askotan etortzen dira elkarrekin. Bai, horrek. Bueno, hor da berriz ere kantxan lehen da biziko final aurre honetako parea. Eta horrentxe unerik interesgarrienean partida. Zer gertatuko da Ruiz de Larramendik hartu duen bolada, gogoratu 5 tantu errezkan egin dituela. Bolada horri eutxiko aldio edo gai izango alda Ormaetxe 15. egin eta sakea lortzeko. Zuko dugu. Ara. Azkeneko momentuko erabaki izan da hori, Enrique? Bai, eskundi askunda, eta azkerra jundago nien eskerra ze bolea eta ondo kruzeu ganea.
Nik uste berak ere zuela espero frontesetik horrela atareako zenik. Begira hor, eskuinez jotzera, gero eskerrez aldatu du postura, eta egia zen oso ondo egin du. Hori gatxera, oso txai, Izango ez da basaila. Amazortzi eta 14. Oraingon gorputzera etorri zaio pilota zakea egin behar zuenean. Ole indartxu, eutxi, Ormaetxek, erasoan Ruiz de Larramendi, ezkerrantxoa zabaldu gabe, baina hala ere tantoa lortu du, eta agian hemen bai antzeman da pixkat nekea. Bai, nekie ero eskuko bilurra. Ni pentsot esku Larra ondo Ormaetxek bestekola. Esku ondo aukizik partidu bulta moti zaile. Bai, bestea botatzez baditu behintzat. Frenu montauten da bezu bete, txako abiadurik emoten bidan beste eta horre danok aprobetxete jubestik. Gogoratu 14 eta 12 izan dela Ormaetxe aurretik. 7 errezkan, Gipuzkoarrak. Ondo oraingoan ezkerrez. Lezamarra, hortxe dauko aukerakoa. Orduan luze. Ezkerrantxoa eta eramaterik ez. Ontxe bizitu da apur bat Ormaetxe, holan bizituko apur bat bai eukidu gore. Hau pilotak aderra izan da, Bai. Luze-luzea. Batxetxo bat, bos bat antu iotzazen abestiek, ez da nabape bizi ibili. Bai, askotan boladak izaten dira, eta oraintxe dauka, zakea eta tantu hilara eder bat egiteko aukera. Amabost eta 19, gogoratu finaldean nor dagoela jokoan. Zaldibarren, berrez ere aide, Haze erantzun eman dion oraingoan. Formabikoa. Uts. Eta harrituta gelditu naiz, ezkerrez egin duen Ormabikoarekin. Enrique, ez dakit propio egin dagoa izan den, edo ez? Bueno, ni pentsat gureta inabela, bai, Bai, ala, izango da. Pierolak ez altzuen egiten hori. Bai, Pierolak eta geuz asko ikibezan. Bueno, 35. Balio handia zuen tantu horrek. Ruiz de Larramendi. Ederra zakea, ederra erantzuna. Ez da pilotaka da txarra eta barruan izan da. Barruan izan da, pasatzen utzi dio Ormaetxek arrastoa gaindituko zuelakoa, baina ez, hori barruan izan da. Gero ezkerreide juteko bondan moruen, hormien bera ondan leku normala gunda, da ezkerreide joteko bondo ez, da itxite, baina garbia, hemen justu ez dugu ikusten, baina antzematen da pilota garbi xamar barruan izan dela. Niri behintzat ez zait inongo zalantzari gelditu. 21 eta 15. Azken zakea izan daiteke hau, hala izango da Larramendirentzat, eta baita partiduko azkena ere. 22 eta 15, gora bera asko izan duen partidan, eta aipatzeko, batetik nola eutsi dion partidari Lazkaotarrak, eta bestetik zaketik egin duen mina. Zaketik egin duen mina eta 14 zer onda irabazten Ormaetxe, 15 ingatu da. Nik izango nuke Ormaetxe bezala ondo amaitu partidua. Ez da duzan gure, Ruiz de Larramendik ez da nik gine bere partidua, Ruiz de Larramendik oso ondo jokatu du. Bai, Ander, dut nerekin,
Ander Ruiz de Larramendi, zorionak. Eskerrik asko. Partidak izan ditu bolada batzuek, ematen zuen berak aurrera egin behar zuela, beste batzuetan ematen zuen zeuke egingo zenuela, boladatxua izan da. Bai, azkenen biok antzeko jokatzen dugu, beak velozia handi ematio pelota eta hor mine iteo eta hoi. Ni saiatu naiz bere eskubiek entzen da hasieran ez zait oso ondatea, baina bero ja buelta manietenen pixka ja hobeto, moda honez. Gero hor partida erdi alde hortan pelota aldatu duzue, eta pilota bajusiago bat atera duzue, arekin asko hobeto moldatu zen. Bai, azkenen nahi olako pelota gustatzen zaitez. Bizikin minge egiteat eta nahiago eta horren igual boleakin da, gantxokin da, eta gaur behintzat sakegine mine eginez. Saiau naiz, behar eskerra eskubiek entzen da aldana izan. Eta beste klabea, dudarik gabe gaurkoan gakoa sakea izan da. Bederatzi tantu sakez asko, oso sake honak egin da gero. Bai, hoi banako, mano-mano jokatzen zuen sakea oso importante izatea eta bastante entrenatzen dut eta ondo atazea gaurkoan. Bueno, orain, asmori bai, urrengo partide guzteko? Bai, hemen gauko naiz. Eake bihar lan atxaldez dauket, oseake. Bai, gaina komeni dela, aurkaria zein izango den finalean jagitea. Bai, naiz eta partide YouTube neon, gero pertsona ikustea asko zuen. Ze itxura partidari? Ez da hit, big peleoiak. Azkenen oskozek hor jokatzea aurren da hola etxak txispa gehiokin, baino gusin behar. Ea, ze gertatzen den, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, eta ez da uzartu, Enrique, bere pronostikoa ematera, baina hori bai, lehen zuk aipatu duzun gauza bera aipatu digu, eta da, bueno, bigarrengo partida honetan, borroka izango dugula, itxura hori dauka behintzat. Bai, independentok borroki hongo dala, partidu gogorra izango dala biharren nago. Josu Olaetxea eta Javi Oskoz izango dira nor baino nor, biek nahiko dute Ruiz de Larramendiren aurka finala jokatu San Silvestre egunean, urteko azken egunean, tarte txiki bat hartuko dugu eta berehala gara berriro hemen Zaldibarko pilotalekuan bigarren finala aurreko horrek zer eskainiko digun zuen ganatzeko. Beraz, ez urrutera joan, horretxe arte. Biparetak, gurutzatu gabe, ondo bildu du APZ-etxeak. Jokoa zabaldu berriztarrak, eutxi goizuetarrak. Anton luzea doa, barruan da. Gora. Hiru eta huts. Hemen aukera izan du Mikel Gonzálezek. Bai, hor aukin ditu hiru kuadroan pare bat pelota agintzen hasteko. Bat eskuinez ondo moztu da, baina laburtxo. Eta, bueno, eskerrez ondo dominatzen du esku hori Jon APZ-etxeak. Ondo atara da pelota ura. Eta gero, Jon, bueno, nik eneban uste, baina printzipioz momentuz bintzet tantoa lantzen da bil, ez doa airearen bila, igual, bueno, aurrerantzean hori topauko dau, baina printzipioz ondinon bintzat, tantoa atzean lantzen da bil, eta bere terrenoan esan genke Mikel González menperatzen da bila oinartean bintzat. Jaso Gonzálezek. Motore, APZ-etxeak jaso ere Gonzálezek, orain ezkerrentxoa, kanpora. Ondo jotako ezkerrentxoa izan da. Bai, baina pizkat igual zabalei egon da, osea, kantxa erdian egon da eta larregi zabaldu dau. Igual horrez ez eutzen Bape mesederik ingo frontizian apur bat zetasun pikin bat badago eta apur bat joera gehiago hartu daue zabalerantz pelota horrek eta justu badabe kantxatik kanpora pelota eta Mikel segituan beste pelota baten bila. Eta gainera nik uste sakerako pelota fuertea nahiko dagoela berriztarrak, batez bere garaipena horretan hor lortu lezakelako, saketik min asko inez. Ezker paretaren kontra sartu du. Hirugarrena saketik, ez? Hirugarrena bai.
azken bi hauek eta bere bigarren tanto ere lortu du Mikel Gonzálezek. Bai, asko sakatzen dabil, ohiko moduan eta horrek egin dutzu orain artean minik gehien apetetxeari. 11-5 apetetxa momentuz, sakezastu bakar bat ere egin. Hau jaso du, hau ere zen gozoa. Pasa. Kampora, bai. Lauteriko marrazatzetik egin du bote Mikel Gonzálezen pilotak, bigarrena, marrazatzetik jarri duen bigarrena. Hori eman da joan da, baina bera bi kuadron egoala kontuan izen da, dana eman dutzo, baina txapaganean barik apur bat goraziago eta nabarmen gainera kanpora joantxako eta segituan Juancho Pedetxeak deitu dutzo Joni. Aber, zer erabaki hartzen da ben, nola jokatu horreantzen apur bat partiduari neurri hartzeko edo. Haundi eman dio, bai. Bai. Lastera. Hau, falta. Gara, itxarreko falta, Jon. Bai, oso txarrekoa. Sake izan da, 15-18 markagailoa, falta, zabalduz. Dejada. Lekutatik egin du Bipareta Gonzálezek. Arrotu, buruz behin pasan nahian apesetxeak. Eutxi Gonzálezek, tanto polita doa. Ondo González. Apesetxeari da egintzen, González defentsan. Agintzera pasatzeko aukeran da berriz txarra, ordu. Biparetak. Aixa llegatu da apesetxea eman egin dio. Jaso Gonzálezek. Bila, txokoan. Harrapatu. Jaso apesetxeak eta baita Gonzálezek eraura tantoa Juan Andreo. Zabalean dikaina. Artizan. Aurreko pelotaka Mikelek pasintzi pizka izango baleu. Eskerra sartu eta Zabalean gozo eroan da tanto egingo eban. Baina ez da asmatu eta gero artista lanak egin dituna goizuetara izan da, ez? Baina tantoa partiduko tanto izan dela. Ikusgarria izan da tanto. Nahasia. Bai. Hornekoa inda berotanekin. Eta gero hori, apetetxeak hori beroan. Hori beste arreza izan. Eta hortzi izan da hor, itxaron apurua eta eskerrez. Baina pilota garrapat egin du bera. Bai. Eta hor aukerako etxio dutza eta hor bai... Hor, doktor bukatu du. Batean. Tantok merezi zuen horrelako amaiera. Bai. Baina, 18 eta 19. Hortxe dago. Emozioa bintzat, badeuku nik uste joko onabe bai. Orain artean agintzen beti Mikel izan da, baina aurreko kuadroetara jokoa etorri danean, logikoa da moduan, eskubiz eraman beharrean, eskerrez, da horre ja lasai, zer egin pentsatu. Momentu garriztarrak, kantu bakarra egin barra dukolako, baina ondino kontu Jon apetetxeakin. Aso du sakea. Sake derra eroan da bai. Gurutzatu Gonzálezek, eskerrez luzatu apetetxeak. Arrotu Gonzálezek, Aidez. Zokoan utzina izan du, etxai ondo geratu. 22 Mikel Gonzálezek irabazi du, Lauterriko Gazar txapelketa. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Arratzaldeon berriro ere, pilota zale, zan bezala hemen gaude, Olazar torneoaren bigarren final aurrekoa lauterdiaren barruan zuei eskaintzeko asmoz. Kanpoan Eurila goian behian, barruan Epel eta Goxo, eta ondoan Enrique Agirre Beitia, pilotari oia, eta urteetan txapelketa hau antolatzen lanetan dabilena. Enrique, esaten genuena, honek itxura du hemen borroka izan daitekela. Hala ere, esan behar da bi pilotari ezberdin direla. Bai, bata Luzio izango nukenik, bezo Luzio dugu zela, peloti Luzia ibilko da bela, da besti ahi desartzen dana eta joko laburro egin dagoena, gaiza peloti zertu zabaldut zulun hobeto itxite holan da bilena, ez da itxapi dudan ez duen alde batera jauzi o bestera jauzi, hauntxo horretzin, jauzi da, kostatako jauzi. Urdin. Urdin. Kostatako izan da. Dena den guk, nik aurrekoan ere ikusi nuen Ola Etxea eta niri asko gustatu zitzaidan ematen dion abiadura pilotari. Bai, Oletxeak beso bizitze dugu. Oso bizia dauka eta abiadura ematen dio pilotari. Ikusi egin beharko da nolako pilotak topatzen dituzten zaskitxoan, baina bere gustoko pilota topatzen badu, pilota bizi ibiliko du honek. Eta Oskoz berriz ikusi genuen Gutierrezen kontrako partidu hartan gauzak oso gogor jarri zitzaizkion, partida bera gogortu zelako, eta honek eutxiko dio, Javi Oskoz lantzekoa da, eta Josu Ola Etxeberriz unanukoa. Hauek ere urte bukaeran, urte zarregunean jokatuko den finalean egon nahi, berehala ikusiko dugu nor nagusitzen den eta nor den Ruiz de Larramendi Lazkaotarraren kontra aurka jokatzeko aukera duena. Bueno, zarata politia dauka pilota honek. Komentatu zenidan, Enrique, Zaldibarren ibiltzen dituzuela punparen pilotak, baina binakakotan gehiago edo? Binakakotan, gehiago, binakakotan semifinaletan edo aurrera. Gentiek dana gurizeten da punpan peloti eta barriz eta jo danak egiten dabe bai ekarri gitzik. Bai, eta hori danen gizu da, ami pelota de pumpa, ni pelota pumpa, peloti eta zera, da besti joten da nien ekarriz. Da hori ikusten ez da bena, da danak baten peloti beti juten dela, besti goiti juten dela, eta bati bino gehiago izotzat. Jarri azintu nire alde mendin, da ne pregunto gotzu, non peloti idan, da besti atrebitzen. Ezaten hau pumpana eta hau besti. Bai, askotan... Gaize, pumpan peloti profesionalak egin jogatzen da eta badana gaize gira. Lehen arroia beta zifriak, igula pa ez ezan, marki tapa ipini, antzemanez. Ze joskuri antzeko da, pumpanak joskurideko desberdinet orte izatzen dago. Ostantzin, bueno. Ara, ezberdin guztakea eta lehen da biziko aldiz aurrera Ola Etxea, eta lehen da biziko tantoa, Oskozena. Oskoz, zan dizuegu, latzekoa da, eta prestatua eta langilea. Ondo zabaldu dugu zabalera eta tanto inik izin da. Beti izaten dugu azerak oso garrantzitsuak direla. Aurreko final aurrekoan boste dautxazi da, Horma Etxe aurreti, baina azkenean ez du 22 iristerik izan, baina bada espada aurretik hasita hobe, hori aiko dira pentsatzen. Ola Etxe eta Oskoz. Zakea luze, baina barruan
Edarki erantzun dio Ezkerrez, luze, Olaetxeak. Barruan luze, Oskozek eraman. Jeizten utzi dio pilotari Olaetxeak. Hori gainean da, barruan luze, oso ondo jokatutakoa. Pilota minik gehien egiten duen tokian jarri dio. Bai, aire ekoten junda, Ezkerreko hormia jotzan ezazozoien. Horreta eduti gatxada. Bai, gainera pilota goiti bera datorrenean eta azkenengo unean ikutzen duenean Ezker Horma. Zeuk jarri behar diozu indar guztia eta batzutan ez da posible izaten. 2 eta huts. Javi Oskoz. Berriz ere zakea luze. Berriz ere erantzun ona Olaetxeak. Ederra, benetan Ezkerrantxoa. Oso ondo. Eta etzen hain pilota erraza, Ez goitik itorra da, etzan da frontoien erdize bino zabalero batik, erdi ingurutik jodut, holan zabalero. Bai, eta fedeakin, Bai. Fede handiakin egindako hor Ezkerrantxoa izan da. Hiru eta huts. Oskoz. Atera du. Hau, are eta atzerago erantzun dio Olaetxeak. Orain indarra hundiarekin. Horra aire hartzeko eretzuen txarra. Berriz ere Ezkerrez zabaldu, indarra emanez pilotari. Barruan luze, eutxi eta gaiztoa jarri Oskozek. Ezkerrez bata, eskuinez bestea, oraintxe eskuinez Olaetxea, volea indartsua eta kanpora. Kanpora batipat indarra hundia eman diolako. Tantu gogora joda jatzenengo pelotazun emotza Olaetxeak, jota ere initza pelotie. Baliteke partido honetan, agintzea Olaetxeak eta defentsa lana egin behar izate Oskozek. Ikusten da erasorako afizio handia dukala mutil honek. Bai. Bien bitartean, pilota aukeratzen duen bitartean Josu Olaetxeak. Oskoz aholkuak entzuten. Hogei urte ditu Oskozek. 21, okerrez banago Olaetxeak. Beraz, sasoi beteko mutilak biak ere. Pilota aldaketa dugu, okerrez banaiz. Batzutan gertatzen da, probatu eta azkenean beste ateratzea. Hori seinale txarretzen da, hori da seinali pelota ez deula preparatuta. Arnazei hartzearen tanture denpori pasa, hori juezaka normala da atentzen jo ditzi. Bai, nire ustez ere, bai. Dena den batzutan izaten dela, Enrique, partida hasieran beteka da. Eta gero gorputza bere honera etortzen da. Bere burua saldu du Olaetxeak, ederra, hori ere eraman, berrez ere zabalera, erne zegoen. Unanokoa, orain suerte handiarekin barruan, zetantu nahazia. Hori gainean da, aita hori ere. Tantu oso gogorra jokatzen ari dira. Zabaldu
Ondo. Biak ere Ormabikoa. Berriz ere bere burua saldu du. Haze tantu jokatzen ari diran. Oskoz. Olaetxea. Arruan luze. Etzango dira orain honetan. Gainean eta tanto. Asko arriskatuta, baina oso tantu gogor baten bukaeran, hori horrela botatzea benetan zaila da. Bai, benetan zaila eta haina ondo urtetik zaila. Begira ze bukaera izan duen tantoak. Horre bili dira, elkar menpean hartu nahirik, eta gero, hortxe, txikia, Ormabide jotza zapur bat Franku Zamar, Goitz Zamarretik joitu denpor asko ez di izena injertzu joiko Ormabidek, bai eurretik petantu gogorrain jondia. Pelotaka da asko eta gogorrak. Bai, pelotaka da asko eta gogorrak. Bai. Baina hauek presto daude, partida gogorra jokatzeko. 4-1. Orain arteko tanturik gogorrena, zalantzari gabe, hori izan da. Eta naiz eta biak diren sakatzaile onak, oraindik ez da izan tanturik zakez. Oskozek denbora hartuko du, Enrique, zakea egiterako. Honek ohitura hori dauka. Hortxe. Aurrera berriz ere Olaetxea. Atera du, eskura eman dio Olaetxeari Oskozek. Larruan luze nahi zuen Unanokoak. Hori asko zabaldu du. Berriz ere Ormabikoa nahi zuen. Erregalua. Elkarri erregalo asko egiten orain honetan. Eta azkena ere oparia. Azkena apur bat kantzazin gura izan dala uste dut. Ja bete eta hondi bizek eta Oskozek ez dugu pape falta izena. Bai, eta gogoratu aurreko oso gogorra izan dela eta askotan hain tantu gogorra, batipat azeran izaten denean, bukaeran izaten denean ere bai, baina errekuperatzea ez da erraza izaten. Eta nahiz eta zei tantu bakarri jokatu diren, askotan pilatu egiten da nekea. Dieta lau. Arnaz ez dugu oraindik pilotariak. Olaetxea. Ondo erantzun dio Oskozek. Eskerrez. Ormabikoa. Eta askotan komentatu izan dugu ze arriskutsua den pilotaria Ipurdia ikuslei begira jartzen denean. Bai, hor fronto erditzen eskera ondo manejetan dagoen eskeraz jarriz, gero zulura dejadi ez, zein Ormabide, zein zabaldu, zein joko asko hartzen du. Ez dugu ondo zabaldu ez, Ormabide ondo urte, nahiku erdi urtotze bai nahiko da. Horrela jartzen zirenean, Unanu eta Sebastian da aparteko beste batzuek, nor kantzeman zer egin behar zuten. Erdira ezker gantxoa. Olaetxea, Ormabikoa, mugitu nahi du Oskoz, hortxe dauka aukera. Oraingoaren lan asko eta txarra egin behar lantzeko pilotariak. Nik uste beteka da daukala.
beteka da edo pentsatu du garai ona dela. Bueno, lau deskantzu dugu minutukoak, ez da laua bosdien, lehen bostien igul izango dioin lau. 4 minutuko, ez da? Ba, 4 minutuko. Zaga, juezak apuntako zaz, gara azkenien falta izango jakoz. Gara juezak atentzinu deitzen motza, juez izango da, txarra antolatzaileek. Baina, amuzetik baurik egiten dugu. Hemengo arauak, Enrique, zer dira? Zeuen torneoko arauak dira edo federazio jarretakoak edo? Horrek federazioko dira. Federazioko arau dikuak. Baina, horrela eztabaidak bukatu egiten dira, ezta? Bai. 4 geldialdi, bakoitza minutu batekoa. Eta biei ere edarki etorri zaie. Bai, atxeden aldi hau. Tantu gogorrak egin duz, tantu batzuk deskantzetik ondo dugu. Bai, partiduen lehenengunean deskantzu gazteuz gero. Ba, gero falta. Azkenien falta egin jenaren falta. Hori jornala lehen da biziko 15 egunetan gastatzea ez dela da, Enrique? Gero hilabete luzea. Gero hilabete luzea. Epailea orentxe, pilotariei abisu emanez, denbora agortu zaiela. Eta ikusleak animoso, hemen izan alda kinelari gaurkoan. Bai. Partida hontan izango zen edo? Ba, ontxe, hondi 30 duz, irabazte egin dago. 150 euro irabazte dintzat. Hala, gizue asmatu behar dela, bukaeran nola bukatuko den partida, baina erdian ere bai. Bai, erdian bai. Bueno, gehien balduz da bena, azkenien azarta duzkero, ba... Bai, gero aukera. Erdira. Gora! Sakez, estreñekoa. Ola etxeak. Ondo eutxinei izan dio Oskozek, baina pilota erabat gora joan zaio. Gero ikusten da Ola etxeak aukera txikiena duenean aurrera joango dela eta errematean saiatuko dela. Orduan, normala da Oskozek kendu nahi izatea. Hombre, kendu den nahi danak, baina Ola etxeak emonitutza gehitxu hau eta errestasun gehiago orduko. Gero, igultantu amaitzen besti bino torpetxoa izango da, emototzana bentak egiten dugu amaitzeko. Oraingoan barruan, Ola etxea. Hor ematen dio honek. Bai. Aita berriro ere, Oskozek eutxi. Gainean da, hori ere bai, barruan eta ez usten harrapatu du. Bueno, ez ustien arrebatu gero jotiaz gehiago dominetan dut eta tantu dominetan da beti egiten dugu. Bai, izaten nuen azkenengo pilotaka da honetan, Ormabikoa joko zuela pentsatu du Oskozek eta beste askok ere bai. Bai, ez zuan jo efektu ez da ondo. Bai, pilota labur xamarri ibili dute, baina normala da. Erritmo honetan eta abiadura honetan normala da. Batzutan pilota bi kuadro barruan ibiltzea, baina hala ere, izan behar da, ondo jokatutako tantoa izan dela eta bukaera oso politia izan duena gainera. 6-4. Ola etxea. Ez da iritsi da, baina txapara. Enrique, eta hauek oso pelota egokiak lautardian jokatzeko? Hau bero, hau pelota bastante barrezea eta medio boteku eta hau oso nadu. Ikusi da hemen eskero pixkat ibiltzen dela, baina botez eta pelota ez da asko arrotzen. Ez. Hau da, eukerako peloti. Hemon eskero junitzen da. Bai, claro, pelota gori egin behar du. Eman eskero ibili eta ez eman eskero ez ibili.
Hori. Zazpi eta lau gogoratu, 3 eta 8 eta 4 eta 1 hasi dela aurretik Javi Oskoz, baina Olaetxeak aurre hartu dio orain. Oskoz, eraman, Aidez, utz, hola. Izki handiakin, hola. Utz zen da utz. Peloti atzamar punti asko du. Askotan gertatzen da, hain aurrean harrapatu ezkero, gaizki jota ere, frontiz gainera joaten dela, baina hau ez. Prisa asko du, guritzen du garin zabaltzi eta peloti eskura jo gordu guzku pasaun jau. Dena den, berez, oinarrezko ideia ona zen, zakea ondo atera du eta gero aurrera joan. Ez dut uste, aukera baldin badu behintzat, azkenengo aldia izango dena hau ikusiko duguna aurrera egin eta tantoa bukatzen era horretan. Horrengo, enetza jo ondo atera, baina... Tatika hoaik ez erik eta, ondo urten ere zurten, hori jokun dugu. Oin bera pelotiz, Oskoz eta. 5 eta 7. Zakea luze, orain bera ere Aide, nola igerri dion Olaetxeak intentzio Oskozi, eta hor ezkerra zeman egiten dio mutil honek. Emon. Oskoz. Zabaldu, oso ondo gainera. Hor da Olaetxea, barruan goxo. Denbora hartu nahi du orain, Unanukoak. Oskoz. Zabaldu berriz ere. Orman bizkute, alrebez. Alrebezkoa, bai. Hotel Asterrean eraman, hau ere gogorra doa ba. Ezker gantxoa zabaldu, barruti barrura oso bukaera ona, tantu ikaragarri gogor bat. Tantu aparta, eta gero barruti barrura zabalera. Zabalera oso ondo amaitute pelotia. Baina lehen aurretik lana itzugarrien ja. Eta iruditu zait, bai, eskatu egin du denbora. Oraingoan Olaetxeak eskatu du denbora. Ez normala, honako tantu bat denbora eskatzea. Ostantzen ez da biet. Tantu bat egin da nire denbora egia. Bai. Pilotaka da biziak eta asko izan ditu tantu honek ere. Eta begira, mutil gazte hauek ere, sasoi beteko mutil gazte hauek ere, etzateko gogo galanta. Bueno, eta gauza garra da, hola goguaz ipintzi partidu ez dago. Gentia interesa, ez jokatu por jokatu. Bai, ez. Hemen biek dakite. Galdu zein iroaz, ibardin jatzan nahi ez dutza hori emozioei transmititzen gentiei. Gero saria ere handia da. Urteko azken egunean hemen izatea finalean, gauza handia da. Eta biek dakite, Ruiz de Larramendi zai dutela finalean, biek han izan nahi urteari bukaera ederra emateko, baina ez dago birentzat lekurik. Eta azeratik esan dizuegu, iruditzen zitzaigula partida gogorra izan zitekeela, eta hala gertatzen ari da. Oin hartin bestien aguntat partidu zue gatxe izango da, bata ero bestie... Bai. Erritmo honetan, eta hainbeste pilotaka da, ez da normala izaten. Hortxe duzue. Josu Olaetxea. Unanuekoa. Edo Unanukoa. Ez da egin nola esaten ez? Naparrak biak. Biak berriz ere kantxan.
Eta pausokeran antzematen zaio Oskozi kosta egin zaiola aurkitik ateratzen, jaikitzen. Hasierako betekada horiek buruz buru bat oso arriskutsuak izaten dira. Oso. Gainean da barruti barrura ondo ez ere zabaldu era hori huts maila honetan hori huts da. Bai, huts. Emon guri azunda da huts. Agian oker nabil, baina lehen betekadaren esan dudanean gogoratu naiz buruzari naiz, erabat buruzari naiz. Baina nik uste duzela Arrasateko pilotalekuan eta buruz-buruko partida jokatu zuten Aimar Olaizolak eta Zeharrak. Bai, jokatu zuten batean. Bai. Eta han ginen Euskadi Irratiko Iñaki Lortza Txapaz eta biok eta Aimar bazetorren gora eta zaten Aimarrek aterako du pilota partida hau. Eta lehendabiziko edo bigarrengo tantoa ikaragarri gogorra izan zen eta Aimarrak ez zion buelta eman partidari. Eta okerrez banaiz, Zeharrak 22 bat irabazi zuen. Agortan Zeharrak partidu bat dolan erreziroa zuen, Aimarri. Azio harritzen, ja, zorrek alkarrekin asko jokatzen ben da, pikoteko txapelketan jokatuko ben alkarrekin. Baliteke hori. Alkarrekin ibili promesetan edo zerien. Bai, gogoratzen nahi Zeharrak atera zuela bote altu xamarra zeukan pilota bat, berari gustatzen zitzaizkion horietakoa, eta Aimarrek tanto etorre eta ez zion bueltarik ematen. Gero magina bat aldiz irabazi zion, hori ere esan beharra dago, baina egun hartan ez. Bueno, Aimar izan da, Aimar handile izan da, Aimar bedanak ez da irabazi. Ez, ondik ez da, inor jaio, danak irabazi dituenik. Zazpi eta 8. Aukidu, hemen aukuratxu olatxeak, ez da bazartu, kantzeute, ero berando ailegau berestez, ailegau zarzu izin, ja, jugaditi gure, ero ailegau behintzat. Berdinketaren esperantzan, egin goldu sakea Javi Oskozek. Aurrera doa berriz ere Olaetxea. Barruan luze. Tanto astirotu du berriz ere Oskozek. Barruan efektuarekin. Hanketara Olaetxeak. Oskoz. Bormara. Oso ondo jarritakoa. Hoxe joko bitxotzako beti hormati bultan da Olaetxeak eskerrez entregau frontoien erdi eta frontoien erdi zen izti pelotia kontra dezundako abantailo handiz izti da. Hor, frontoien erdi zen zi pelotia. Baita hor oso ondo gurutzatzen du. Oskozeko gurutzatute, aire sartzeko sasoi normitoketan bako, itxaiten bestak ez eta tantu da. Bai, eta Olaetxeak aurrera egiteko, pausua aurrera egiteko afizioa dauka. Eta Oskozek hola jokatzen diola, horrela jokatzen diola. Askotan pausua atzera eman behar, baina behin aurrera hartzen duzunean zaila da. Bata besti, ez zaitzeko du, aukeri bat ekonek, zekuateko diripizeko da. Hau, goberenakoak dira? Ez, uarteko. Huts, zakez egindako lehendabizikoa, hau, Oskozek, bi baditu, Olaetxeak, ia jarraian eginak, 5 eta 4 eta 7 eta 4, eta Oskozek
hause, 9 eta 8koa, lehendabizikoa. Oskoz. Oraingoan atzean gelditu da. Olaetxea. Txapa. Ederki entzun da hori. Batxetxu dugu, Olaetxea kontxe. Askotan gertatzen da, 7 eta 4 aurretik jarri da, eta gero... Larra ikantzaduz, gero zera be, gero bueltia. Nik uste dut, nekatu baino gehiago edo kantxatu baino gehiago askotan izaten dela burua, ez? Buru, bai, ja. Berrez zehatzetik naiz eta saiatzen naiz eta ez diot, naiz parean jartzen eta buruak lan handiak egiten ditu. Aurrera doa Olaetxea. Gainean, zorte askorekin. Suertezku hori da. Ondo urtotza, baina, bueno, egiten bai sekunda, zula juti, baina, utzen je suertez txapaganera. Ez dakit kolpea ondo bota dion, edo zer egin duen. Bota ondo. Zuri iruditzen zaizu, berak txapaganean txokoan utzi nahi zuela. Txapaganin edo luzia, bai zulu bai. Bai, barruan bai. Barruan bai, zalantzarik gabe. Hoi nepu urte labur hauek berak gurizin da emina. Ederra, golea. Erantzunik izan ez duena. Hor asko maten dio mutilonek. Bai. Ze postura polita daukan horretarako. Piskate goitik jo beharrean, piskata albotik jotzen du. Trinketean da asko erabiltzen da postura hori. Piskat albotik bezala. Eta indarrik aragarra eman dio. Amarna! No, orain je partidu luzia. Bai, lehen esan duguna, agian hautsi egingo da alde batera edo bestera, baina luzatu ere luza daiteke. Hori bai izan da zaki, Horre ez doka... Hori izti dira, bueno, kasualia dira. Begira, bai, hortxe lurretik ia arrotu ere ez da egin pilota hori. Beraz, lan erditan, 11 eta 10. Olaetxea aurretik. Benga, esaten dio bere buruari. Unanukoak. Barruan luze. Agintzeko moduan da Olaetxea berriz ere. Orain ezkerrez. Pilota hori barruan. Olaetxea berriz ere oso ondo zabaldutakoa. Oso indertzu Olaetxea. Oso. Atza erreazioan edut, oinemun itutza pelotia, Bai, magustio ba. Eukitxu urtanto iru apur bat amatat ondana, bai oinatzera, bueno. Oia nola tela den pilota hori. Bertan zegoen, erabat igerri dio Oskozek eta ala ere. Ez du eramaterik izan. Eta partida hau, Enrique, arlo fizikoak erabakiko du. Zan nahi dute, baliteke biak neurri berean nekatzea. Hori ere posible da. Baina pixkat hobeto dagoenak aldea lortuko du. Onako, bueno, injerkezak ona paldi egiten dugu, bai, batak injerrin aldeko aldi bestiek gantxuk eta joten da jugadak egiten dugu bentaji eta ez da ipa, galdo bat erdina bestera guten da eta fizikotik hobeto dagoenak partidun azkenin nipentotat akerungo da dela partidua. Argibili.
Hortxe epaileak zai, minutua noiz agortuko berrez ere pilotari deitzeko, eta bitartean, probestu nahi dut, Enrique, gogoratzeko, datorren ostegunean eta hurrengoan bietan partidak izango ditugula, emakumeak eta binakakoak. Eta haiek ere final aurrekoak dira da. Final aurrekoak bitzek nesketan Larrartek jokatzen dugu aldaien kontra. Da binaka, mata Aizpuru, mata Naparra eta Aizpuru kiputxe, Fernandez Riojanu eta Iztueta. Iztueta bai, lehenko gunean. Lehenko gunean asko guztu zena. Partidu oso gorra guztitu, horre bizek, partidu oso bardinek. Bai. Eta gero hurrengo astean berriz, izango ditugu, berriz ere emakumeak, beste final aurrekoan, eta binakako final aurrekoa. Hurrengo asteko final aurreko emakume dira, Arrizabalaga, Bizkaikua, Garai Alabezen kontra. Da binaka, Esposito Morga Etxebarria, Altzuzarra. Bai, horiek ja gizonezko buruzari naiz, Bai. Horiek ja ikusi ditugu aurreko asteetan. Zan genizuen, gauza interesgarri asko ikusi dugula aurreko partidatan, eta final aurrekoek oso itxura ona dute. Baina lehendabizik jakin behar dugu nor izango duen Ruiz de Larramendik lagun eta etzai azken partidan, finalean, momentuz 12 eta 10 aurretik da Olatxea, eta orain 13 eta 10 bere hirugarren tantoa sakez egindako hirugarrena lortu duelako, eta azkenengo 5 ere berak lortu ditu. Zake itzen da, intzein balotzatzen behera jungo da Gonrezetako, eta apur bat aurreatxoa bota baltza golpia, ormana sartu orduko, ormana golpi bototzan netik gehitxoa itxizkero igul gero berai. Honek horrela ez edita, zake errestetan dauzu bai dauz, aurrien 2, 3, 4 da bai ezkerraz bai da. Horratzea pixu hartzen duenean pilotak, ez da? Ez litzateke harri izango aurrera egitea ere, baina momentu orain arte behintzat gehiagotan izan da aurrera egiteko keinua joandakoak baino. 14 eta 10. Ba, jontxe zema tantu, 6 zen Oletxeak? 6? 6 tantu. Bai, 9 eta 10 izan da aurretik oskoz. Eta orain harrigarria egin zait. Bai, denbora eskatu du Olatxeak tanto sakez eginda gero. Ez da ondo sentiduko oro, beroia hain ratxa honin da behorrek hartu deskantzua. Bai, harrigarria izan da bai. Bueno. Bai, nik uste dut ez dagoela bere honean, ez? Begira, hortxe duzu, Gogoratu, azkeneko 2 tantoak sakez egin dituela. Bai. Hau, ez da ohikoa. Ez da normala, beroi ratxa-ratxan ondanien, beroi deskantzetan entortan da, juzei erraru iako, behorrek eskatzia, ez da ondo sentiduko segurua. Hortxe duzu, pentsakor, arnaza sakon hartu nahi du. Eskubidea dauka egiteko, naiz eta sakeak tantos eginak, sakez eginak izan diren. Ez da inoko esango botileru txartu inamen, izan behorrekin jeta, bakarri da gero, horrepa egingo dana, behorrek gu da gero, behorre pentsetan da bena, gu da nahi tizta erraza. Eta nik uste, ikusleak ere pixkat harrituta daudela, orain gertatu denarekin, baina
denbora agortu da. Eta begira, Oskoz animatu egin da. Hau Oskozentzat berez ez da txarra, bolada txarrean zebilen. Segurazki berak ere bere buruari galdetuko dio zergaitik gelditu du partida honek, ez ote dago ondo. Baina bueno, ikusiko dugu. Garrantzitsuena bintzat ez dezala ezer izan eta normal jokatzen jarraitu dezala. 14-10. Hori, guaz botilero biltze esan batek ezatea, nolan tantu gogorrain deskantzau, no era ez deskantzau. Besti, kotxin ez dituk etorri, besti, kantzau dotetik. Bai. Gustoko zaki, Goitiberakoa, eraman ondo gainera Oskozek, orain eskerrez Olaetxea, zabaldu, aukera ederra duka tantoa bukatzeko. Ederra, oso ona. Eta eskerrez pilota nora jo behar duen asmatzen ez da erraza. Ez da erraza. Deskantzata urten dago, ero motibut urten dago zerak, Olaetxeak, Bai. Gogoaz azalaga pelotazuko joan. Bai, pilotaka da biziak eta oso norabide egokikoak. Lauterdian ondo moldatu diren ia denek, afizionatuak eta profesionalek izan dute eskerrez pilota mugitzeko trebezia hori. Barruan jartzeko, zabaltzeko eta honek ere badu. Horbe beste gauza bat eta morun eskerro honak egitiek beren abantailak. Bai. Olaetxea, barruan luze. Horraide hartzeko ez zuen txarra, baina botera hobeto moldatuko delakoan. Hor jarraitzen du. Osozek eutxi. Eta atzeratu. Olaetxeak orain berak pilotaka da arrotu. Hor mara ez da iritsi. Iruditzen zait Oskozek horrelako tanto bat behar duela. Bera bukatutakoa, jakina. Horrela. Asko behar zuen tanto hau Oskozek. Tanto gogorra eta Zabalerako iraben posturak jarritze zugora gota. Oso ondo engaina du Olaetxea. Lan asko oinbe tantu. Ez da gorre. Bai, zazpi segidan izan dira gorri. Eta Olaetxeak barkatu Oskozek hauxe behar zuen merito handiko tanto bat. Pilota aldatzeko aukera. Eta oraindik hemen nago esateko aurkariari, 11-15 ez da besteko aldea ere. Ez, oino partidu kiliko lo dugu. Zelik izan norkulek nirrera. Gertatzen dena da materiala ez da gehiagizkoa eta biak ere errestoan ondo moldatzen ari dira. Esan nahi dute, buelta emateko partidari askotan sakez mina handia egin behar da, eta ez du ematen. Olaetxeak etaten da. Bai, Olaetxeak etaten duena gehiago, baina... Gogortzu da. Hau da. Ea nola moldatzen den. Bi baditu, sakez eginak. Ez, bi ez. Bat bakarra. Bigarren horrentxe nahi. Barruan, justu izan bada ere. Olaetxea luze. Ederra, hori bai ezin dela, ederra justu hartutu. Justu hori bai, Da txapan da nien, justuen. Txapa gainean, justu izan da, baina horixe bere intentzioa eta bere ala. Ez baita erraza
hor bebean hartu eta pilota horrela zabaltzea. Horko arrizketara junda, tanto arrizketara, eta arrizketara tanto inezik, gero kontralizuk eukeriek egiten dugu. 16-11. Olaetxea. Ondo gurutzatu duzakea. Eta gora! Lehen oso antzeko beste bat izan da. Gura ere gora joan zaio, jakina Oskozi. Eta 6. asakez. Olaetxea naparrak. Orain arte lortu dituenak. Eta asko gustatzen dola animatzen duen bere burua Olaetxeak zake egitera doanean. Berea daukera. Barruan utzi du Oskozek eraman. Orain erdira jo du. Eta horrek abantaila eman dio aurkariari. Barruan Egarki eskerrez, pilota zabalduz. Olaetxea. Oskoz. Bolea, barrura. Ez diote, hauek, beldurra hundirik lanari. Olaetxea, beti esker hormaren bila. Orain, ez du asmatu. Gainean, eta tanto. Olaetxeena suertez, Bai. Tanto. Bai, baina azkenengo pilotak kada hori baino lehen, pilotak asko jo dituzte, meritu hondikoak, Esfortzu hondizin ja. Bai. Ondo bete eta hondia. Bai, begira bestela, nola dagoen Oskoz. Lehen da biziko kuadro pare horretan etzan da. Denbora eskatuko du. Bai. Denbora eskatuko du, ikusten du. Aurkari aurrera doala. Bukaera gero eta gertuago dagoela. Eta Zozoren bidea bela. Zerbait egin behar bai, zerbait. Oingo tantu egin eta denbora eskatzi normala da. Bai, eta partida doan bezala normala da, ez dakit zenbat hartu dituzten bina atxeden aldi edo hartuko zituzten. Eta nahiko normala da. Nik hori ondo ipintzen daula duztot, minitukuek lau batzenen aldi bakotxak. Lau bakotxak asko dira, lau sortzi. Bai. Zortzi eten aldi dira eta asko xamar dira. Tanak hartuz gero behintzet. Bai, eta lehen esan duguna, pixkat gordetzea gauza hona izaten dela. Gero zer gertatuko ere. Eta hor partida erdian aritu gara, Enrique, batzutan gogor jarraitzen duela partidak eta beste batzuetan hautsi bezala egiten dela. Eta pentsa, 9 eta 10. Ez, 10 eta 9 izan da partida Oskoz aurretik eta arrezkero ez 8 eta 10. 8 eta 10 izan da Oskoz aurretik eta gero arrezkero jokatu diren tanto denak bat izan ezik Olaetxearentzat izan dira. Beraz Bai, desente ino partidu galde batera. 10 da bateko partziala. 18 eta 11 orain norgehiagoka egin duen bakarra, bolada horretan 11 eta 15 izan da, Oskozek oso politia egin duena barruan utzita eta hauek aurrekoak dira, aurreko tanturik
ederrenetakoak edo, bueno, gure lankidei politenak iruditu zaizkienak. Horixe, lehen aipatzen ari nintzena, 15 eta 11koa. Berriro ere pilota Oskozen eskuetan, laizter emango diosak egiteko aukera bere gaurko aurkariari. Olaetxea. Oraingoan, lehena biziko aldiz okerrez manaiz Oskoz aurrera. Zake bueltan. Errestoan, alegia. Oskoz. Ormabikoa, txapara. Txapara. Politxo jota da, ondo jota onda. Ikere beste guin Oskoze, baina txapara. Lehenengo buena enbida, da gero tanto. Bai. Buena ingabe ez dago tonto egiterik. Hori. Amabi eta 18 eta segurazki ze pilota atera erabaki nahian ibiliko dira. Zerbait behar dute hainbesteko aldea gutxitzeko materiala behar dute. Agian egongo da, ibili gabeko pelotaren bat, baina hau uste dut ez dela horietakoa. Ea, ikusiko dugu. Begira, hor Olaetxea. Agian, bai, berria izango dugu, pelota hau. Iserik. Amabi eta 18. Zakea barrutik egingote du, Oskozek. Orain, oinaz Bengoetxeak kantxak utzi behar omen ditu eta haren ordezkoren bilatu beharko dugu. Ez da, erreza izango, haren ordezko bilatu. Ez, zaila, dudarik gabe. Barrutik atera du bai Oskozek. Olaetxeak erantzun. Ederra gantxoa eta iritsi den erran eramaterik ez. Lehenengo tantutan izan bat zerungoan hori, bai, oina partidu pixu deko eta ez da, igule izaten. Igerri hotza, detordu da, baina hanketan ninjerra falta, ero... Nik uste dut, nahiko ondo iritsi dela, gertatzen dena da, ala ere, ez dela arraza eramaten, baina Igerri eta ailegatu, nahiko ondo ailegatu dela, iruditzen zait, baina eramaterik ez. Eta horrelakoetan gertatzen den bezala, hainbat pilota zale markagailuan azpitik doanaren alde. Emozio nahi du jendeak. Oskoz. Eta 14 ere. Utze ez, Utze Olaetxeak, Auskar Gormi jotza segidun pelotiek. Dena den ematen zuen, pilota jo duenean tartea bazegoela. Txikiak, jakina. Tarte onda, ez dugu, azarta du eskutik martxo bitzata segidun jodu pelotik. Auskar Gormi Ormabizek ez daitu jodu kasualidadez. Apur bat aurra atxoa jumatez Ormabizek jodu bazen ezkeraz. Eta jakina, azken bi tantoak zakea barrutik eginda lortu dituen ez, hortxe segiteko du Oskozek. Horrengoan ondo erantzun dio Olaetxeak. Barruan, eraman Olaetxeak, Oskozek, Aidez, berriz ere tikitaka bizi-bizian ari dira, eta berriro ere Oskozen tantoa, barkamena eskatu dio Olaetxeari. Olaetxeak atza deskantzua. Ez dakit ez ote duen kolpe txarren bat hartu ere zeran? Eskuan. Eskuan bai, maldizioka etorri da, eta
eskuari uste zion, baina ez dirudi ez larria izango denik. Justuen bai ikusten da, justuen bitxe da biz. Esko inatzen niena, fiziku paunta duen bideo. Deskuak eta gauzazko. Bai. 18 jamagoz, pelotan asko injeduz. Bai, eta hemen kontutan hartu behar da, hau banakari direla. Binaka batek beteke aldia baldin badu, lan gehiago utzi lagunari eta konpon daiteke, baina hemen ez. Hemen ezinak disimulatzea oso zaila da buruzburuko partidetan. Hor, agian, traba egin diola esan dezake Ola Etxeak eta horregatik eskatu dio barkamena Oskozek, baina elkarren gainean daudela jokatzen dute eta ez dut uste inola ere propio egindakoa izan denik hori. 15-18. Azken lautantoak izan dira urdin, beraz, emozioaren presentzia izango ote dugun ere, esan daiteke. Eta bien bitartean, duen patxada horrekin, edo kanpotik behintzat ematen du mutil patxadatxua dela. Ez topen da mutilero bekazu hondik itxutzanik, bera begire paru eta... Bueno, bera begiratzea ondo entzuten badio, ez da ezer. Entzuten badio, entzun dingo, kasu egin. Dena den, botileroena ere askotan izaten da, Hau intzazuta, beste intzazuta, bota jozu hau eta bar, baina gero kantxan pelotaria dago, Hemen ideiak eta, Enrique, guk ere izaten ditugu, Bai. Jokatu dezala horrela edo bestera, baina gero egitea. Einje jadi esan da, einje tanto. Bai, mugitu zazuta, luze jota. Uburrun gure txapapera eta, holan ez, lengu moruen. Bai, hoixe. Oskoz. Zakea barruan luze, erantzuna ere luzea. Txapa gaineko jotzeko aproposa du, alaxe egin du, bazterrera, botea egin dio, pilotak ala ere eramatea lortu du. Ederra zen bai de hartzeko ere. Eta hau, nahi duena egiteko modukoa. Ezker horma gehi ikutu du, horrek erraztu dio, erantzuna lantzekoari. Hortik behi mototza ondo, Bai, postura oso politia dauka. Baita hortik ere bai. Ara, hori ere gainean da, hori ere bai, Ormabikoa, eta haze borroka daukaten bi hauek. Gainean, hori zailagoa da. Hori zailagoa, da horren tantu horren jaturie, ez da asko ditzen jo. Bai. Bizepe, bueno... Biak ere, era bat jota daude. Jakin nahiko nuke, zenba pilotak da jo dituzten, tanto honek iraun duen segundu gutxietan. Uste dut... Deskantzu bat, gelditzako lauskozi. Bai, hori ere... Ez da hartu, igun lurrun gero hartzeko guruko, baina partidu luzi izen da. Bai. Pregunta utzak duze, bat gelditzako lezotza. Bai, botellero ari zen hitz egiten epailearekin eta mainik ere hori ulertu dut bat. Falta zaiola. Botellero hitz egiten epailearekin ero denpori monera egiten bai. Bai. Arnazei hartzeko, Bai, minutu erdi bat gehiago, Bai, horako... Hori ez da politizeten, jentik ikusi jendeuzetan da. Hori lehen da biziko botilleroak konturatu behar duena da, hemen dagoen pilotazaleak dena dakiela. Bai, hori apropos urtetia. Baina bueno, bere aukera da eta epaileak
Ez dio kargu hartu. Arruan. Ola Etxea. Airez Oskozek. Txapapera. Intentzio bai, tantu diteko, bai, Bai, baina. txapaganena jobir lehenko. Orain eskatuko du. Atxeden aldea. Oin. Iruditzen zait, Oskozi ederki etorreko zaizkiola segundu hauek, baina baita Ola Etxeari ere. Ola Etxeari bai. Da partidaren azken txampanzakea zeuk duzula, atxeden aldia hartzeak. Ola Etxean bakarri dagoen, ez dugu ez delegerik, ez botileruik inobez. Horrek, behorre pentsetan da, hor bentaji duk. Ondo ingo du, txartu itxen badu, txartu ingo du, baina... Kontra egingo dionik ez. Kontra egingo dionik. Behorre pentsetan da benin. Askotan anuena izaten da, Enrique? Askotan aur barrun nabilina bera ikusten dugu duen. Kampu unparaute eiken ez dakizen aintzi bino ba. Bai, espaldi honetan, eztabaida hori askotan izan du botileroak gutxienez, jakin behar du pilotariak Zer egiten dakizen. horixe, zer egiten dakien eta nun sartu behar ez duen. Zeiteko kapaz da. Bai, ni pilotari batzui entzun diegu. Bai, nik hartzen dut oso tipo jatorra da eta zera da eta bai, oso ondo do. Oso ondo. Baina orain bezala partida larritzen denean ondo emandako aholku bat ere garrantzitsua da, Bai, ondo emandako, Bai, ez dago asko hitz egin beharrik, baina esandakoa zentzuzkoa izan dadila. Hogei eta 15. Ola Etxea, Prost. Urrengo sakea egiteko. Agian etorriko ziren kotxean elkarrekin hauek, ez, berando etorri da zera. Esaten dut, klub berekoak izan da, eta ikusita Ola Etxea bakarrik etorri dela. Ez zan raru izango alkarrekin etorti da. Baina ez, beranduago etorri da, Ola Etxea desente beranduago etorri da. Bai, besti, beren botileruaz da, etorri da, eta igule, bide batetik etorriko zein, baina, ez da, leku batetik ez da. Bideak hobea daude, kotxean 2 lagun edo 3 lagun etortzeko. Azte izkuteko. Bai, berriketa batean jutea hobe, presaka jutea baino. 20 eta 15. Ola Etxea. Ai, ama. Txarto. Nik uste dut aurreko pare bat aldiz behintzat aurre egiteko keinu egin dio eta Ola Etxearen 21. Sakez lortu duen 6. nire kontu hauek zuzenak baldin badira bintzat. Ola Etxea 6, Oskozek. Bai, nire ustez Ola Etxeak 6 eta Oskozek 2. 9. eta 14. Bueno, 6 tantu politxo da, Bai. Partido bateako 6 tantu Sakez egin. Bai, eta zema pilotaka daio dituzten. Oizia, partido na. Atera du Ola Etxeak, ondo erantzun dio Oskozek. Eta gainean da, Ormabikoa iritsiko da. Arrapauka. Eta zabaletik zabalera eraman. Barruan ondo, ederki Oskoz. Oso tanto nago. Pilota aldatzeko asmoa duela ematen du. Hemen min eman dio. Min egin dio pilotak da horretan. Gero denpori galdu apur bat jota buelta hartutek orduko. Hamasei eta 6 erreskan segidan hilaran behar ditu Oskozek finalean sartzeko. Izan dira lehen
errezkan egindako tantoak. Oin bezurte liko iti, baina deus amorun ikusitxe gatsa da. Hobeto olatxea ikusten da injerretik eta danetik eta. Olatxeak izan ditu errezkan egindako 6 bitik zazpira eta beste 7 bederatzitik 15. Barrutik aterako du Oskozek zakea. Olatxea aurrera gora. Eskura etorri zaioa pilota. Hobeto ezin. Altuera egokia, indarra egokia. Berak mine egiteko pelota zuen, baina goiko koltsoira alde egin dio pilotak. Goiko koltsora, bai, goiko koltsotik gora. Bai, ia goiko egurretara. Fronte joko leuter segur pasoko banak, Bai, gainera beti jodu. Beti jodu eta... Beti jota eta... Amazazpi eta 21. Oskozen zakea, ezkerrez ederki erantzun dio Olatxeak. Oskozek zabaldu, Olatxeak eraman, alabizi. Ari da jokatzen orain Oskoz, normala den bezala. Eta gainean, eta bigarren botean. Bigarren botean, nire ustez, sorte handiarekin. Iez egindakoa, edo... Bai, ara joan zaio pilota. Bai, ara juntaketa. Begira, hor. Ez du behar den bezala eskuan zartu pilota hori. Apur bat traba behitza, da gero... Bai, baina gero... Bota jo, Bai, barruan nahi zuen, hori garbi dago, baina... Gainean hain justu. Eta orain, Olatxe izan da, normala den bezala. Atsedenaldi eskatu duena. Erabakigarria zirudien aldea garrantzitsua bihurtu da. Eta beraz, tarte bat hartzea erabaki du. Josu Olatxeak horrek lagunduko diolakoan behar duen azken tantu hori egiten. Bueno, hortxe aholkularia. Eta hemen partida urrengo tantoan bukatu nahi duen Josu Olatxea. Pentsakor. Konzentratuta, eta hemen epaileak erlojuari begira. Eta berehala jarriko dituzte pilotariak berriz ere martxan. Hortxe, abisua. Eta azken tanto hauetan bezala, beti Olatxea segundu batzuk lehenago kantxara, aurkaria baino. Burumakur guztien daimo Olatxea. Bai, baina orentxe ez du burumakur egon behar. Tantu bakarra falta zaio. Ez luke pentsatu behar orain. Jo, beste ani baino okerrago dago. Besteak lau behar ditu. Bestako txini, beste horri daño. Aldatuko luke, Oskozek gustora. Baina, bukaerak beti dira zailak. Oskozen zakea. Olatxearen erantzuna. Oskoz, zabaldu, eta kanpora. 19. Eta orain animoso da bil Oskoz, Hoxe. Badaki. Hoxe. Ala behar duela. Jakingo nuke guztua zezaten ari zaion
Botilleroa. Ero zer, denpori zelan pasau. Hori izta, konseju gemoten, hori denpori pasau. Bai, horregatik jakin nahiko nukela, denbora pasatzeko zer esaten dion. Gentiten dandamela botilleru dela, baina hori izta, botillerua. Gauza horiek zaitu egin behar dira, zaindu. Emeretzi eta 21. Beste bat egiten badio, emozio izango da, lehenaz gain. Oskozek atera du Luzegi, erabaki dute, bi epaileek batera altxatu dute besoa, beraz, garbi xamar ikusi dutenaren seinale, edo garbi xamar ikusi duten seinale. Ea? Ez dakit ba, baina bena. Bai, neutzate pasko izan da. Bigarren aukera. Oskoz. Aurrera Olaetxea. Garki zabaldu du Olaetxeak. Hau ez da hobea, atzera egin behar. Orain Olaetxeak pausu atzera. Olaetxeak huts. Bai, momentu txarra pasatzen ari da. Bai, momentu txarra pasatzen ari da. Ez da, gorputzetik, eskumiaz begerua eta golpe egitzi, abota totzan, eskerraz joten dugu gehiago, da ez dut antzik emuten zopa ez dakon, bai, batxe biro, iru gitu naulatxea partidun, bai. Ez da, erreza dana ondo. Bai, orain fizikoki Oskoz hobeto ikusten da. Ez dakit. Bestiei morala bajatu bako. Baina morala ezin da, jetxi aurretik zoazenean. Niretzat morala bajatu bako besti. Bilurtu ero, no? Irabazteko beldurra ere, izaten omen da eta Oskoz atera du eraman Olaetxeak ezkerra horrematik atera du pilota Olaetxeak ezan pilota kada erraza barrura Oskozek indartxu orain Olaetxea Oskoz luze gainean da eta barruan. Olaetxea. Bolea, ez da pelotaka da santo izan eta hogeta banda. Hogeta batna. Azken 6 tantoak errezkan egin ditu Oskozek eta beraz azken honek erabakiko du. Eta Oskozen jarrera oso ona, bolada txar-txarra pasatu du eta hala ere jarraitu egin du lanean eta orain aurkaria baino aukera handiagoak ditu finalean izateko besteak beste zakea berak duela. Bai, zaki berak du. Zaki beguenen bida, Oin gauzazko pentsaute zaki beguenen bida. Bai, baina errestetik bino zaki bida. Bai. Ea zer gertatzen den, hau bai izango dela azkena. Oskoz, Olaetxea aurrera doa. Eta bera gazpira. Bera bota azpira, azkenien
Ze atzen emotzan partiduei, kriston partiduein, bueno, errematik ondo urten balotza ondo. Baina, hori bazen da ben. Errematik ondo urten ezik. Ondo urten ezik tantu galdu. Bai, eta hemen dut, gaurko irabazlea. Zorionak. Mi esker. Ze partida gogorra. Tantu batzuk izan dira, pentsatzen genuenak hauek etzanda bukatuko dute hemen. Ez da, gaina lehen bizigo tantotik, launa berdinako arte, tanto batzuk oso gorra fandia. Ganik hasieran esan duzuna pensatut, gaur partida bukatzeniko lan, eta azkenea gaina irazita, oso pozik. Elkarra ondo zagutzen duzu ez da? Bai, ez da, bilen naparrak, urtea gaztio, Javi, eta elkarren kontra desentetan ibiliga, eta ongi zautzen elkar. Azkenengo txampa, partidaren azkenengo txampa ere gogorra izan da, etorri eginda, eta zintzi zaion, tantori bukatu. Ez da, esan duzuna, eskerrak erdi pareno mezortxe ameika benta joi hartuten, eta gero, etorri gerturetzen, eta ezkien hogeita bana, eta gantxo bera gotau, eta eskerrak. Orain, aurkaria finalean ere, Ruiz de Larramendi ez da aurkari erraza izango. Aurreko partidua ez dakit ikusi duzun, baina maila hona eman du. Hortik tanto batzuk ikusi dut, eta asko sakatu eta asko jogatu, eta ez da partidu horrexi izango finala. Bueno, urteko azken egunerako badukazu plana. Torri Zaldibarrea, eskerrik asko. Zuri, bale. Eskerrik asko. Bueno, Enrique, nik uste berak ere bere hitzekin adierazi duela pasatu duen beldurra azken tanto hauetan. Beldurra normala da, ze besti etorri txizeako eta esaten dana, hemen datozak, hemen datok esaten dana, besti egan etorrizkero, eta bitantu inarte ez da partidua amaitzen. Final polita izango da, urtean bukaerakoa. Nipen entote final politi izango da. Ruiz de Larramendi ondo ibili da, Olatxea oso ondo ibili da, nipen entote partidu hona ikusiko le finalien be. Eta gaur 8 ere, batetik emakumeak, bestetik gizonezkoak, nik uste dut jendea berriz ere animatu egin behar dugula Zaldibarra etor dadin, eta ezin duenak etorri, telebistaz ikusi dezala. Gaur 8 emakume partidu nipen entot partidu justoku izango dela. Da gizonezkoena binakabe partidu oso ona. Lehengun ikusi gendu zen partidutatik, esalik ebaintzat partidu onak urtengo da dela. Enrique, eskerrik asko. Eskerrik asko, zoi be. Eta zui ere bai, eskerrik asko horri izan zaretelako, euri artean joan beharko dugu etxera, baina gustora eskaini dizkizu egun bi partidak benetan politiak, doktoreak, eta komentatzeko gauza asko izan dituztenak, izan ditugulako. Eskerrik asko zuen arretagatik, gusto baduzu datorren ostegunean ordu berean, hemen izango gara Zaldibarren Olazar txapelketako final aurrekoak eskaintzako. Ordura arte.